Zer dira deribatuak? Zer adierazten dute? Funtzio batek puntu batean duen deribatuak honako definizioa du. F lehena arena izango da berdin. Limitea h zerora doanean, f a gehi h ken f a zati h. Baina honek zer esan nahi du? Lehenik eta behin, malda kontzeptua gogoratuko dugu. Gogoratu zuzen baten malda inklinazioa dela, hau da, aldapa bezala da. Adierazten duena da, zenbat igo edo jaisten garen. Zuzen honek adibidez, malda txikiagoa izango du beste honek baino. Gero eta gorago joan, malda orduan eta handiagoa. Beherantz baldin bagoaz berriz, malda negatiboa izango da. Eta maldaren formula honako hau da. Malda izango da iren aldakuntza izarekiko. Orain japrez gaude deribatua ondo ulertzeko. Demagun horlegez margotutako funtzio hau dugula. Iza ardatzean a puntua definitu dugu, eta bere irudia f-arena funtzioan hor daukagu. Ari h gehitzen baldin badiogu, a gehi h daukagu, eta bere irudia f a gehi h-rena. Bi hauek zuzen bateratzen dute. Eta zuzen honen malda, orain ikusi dugun bezala, izango da iren aldakuntza, zati izaren aldakuntza. Ikusten baldin baduzue, iren aldakuntza da f a gehi h ken f arena. Eta izaren aldakuntza izango da h. Beraz, zatiketa honetan daukagun zati hau da iren aldakuntza, zati izaren aldakuntza. Beraz da, zuzen honen malda. Eta orain, zer esan nahi du limite honek? Limiteak esan nahi duena da h hau gero eta txikiagoa egiten dugula. Orduan joango gara, txikitzen, zer gertatzen da? Hasieran ebakitzailea den zuzena hau, ukitzaile bihurtzen zaigu. Eta honekin ondorazten duguna da deribatua puntu batean dela zuzen ukitzailearen malda. Demagun txirrindularia garela eta mendirantz irten garela. Mendian gora hasten garenean, gure malda handiagoa izango da, eta deribatua izango da 0 baino handiagoa. Eta aldapan gora goazen heinean, deribatua orduan eta handiagoa. Horrela, gogora iritsi arte. Goian ja ez daukagu esfortzurik egin beharrik. Hor deribatua 0 izango da. Malda ere 0 delako. Gero ja berantzazten garenean, deribatua 0 baino txikiagoa izango da, berriro pausagunera iritsi arte, hor 0 izango da. Eta berriro gora hasten garenean, deribatua handiago 0. Eta handiago 0, gora gailurrera iritsi arte. Beraz, aldapa bat igotzen duzun hurrengo aldian, gogoratu deribatuak zurekin doazela. Bai gorantz zoazenean, bai berantz zoazenean.